Oinetko kondiak Araban sartu gintuen, eta hori behitzen zen Gipuzkoan sartu gurizeteko motibua. Nik ez dut ikusiko, baina jentia ezaututa seguru nau, naiz da lenistarrak danok izen, geure artien sortuko diela geure arteko liskarrak eta asarriak. Zein izango dan lehitz bailarako herri nausixena, nunengo dien alardiak. Eta halako baten, 1630 urtien, urrinik ikusi dotenez, Eskoitza eta Atxabalta banandu egingo die. Gaur egun daukien auzo berdinekin.